Hemen daude H&M-ko moreako langileak greban daramate 200 egun bere lan baldintzak hobetzeko objektuarekin. Kontutan izan behar dugu 2009-tik beraie daukate soldata izoztuta eta eskatzen ari garena da KPI-aren galeraren errekuperazio hori bermatzea. 125 daukate galeratuta jadanik eta eskatzen ari gara soldata dignoak eta lan baldintzak eta egutegiak eta deskantzu erreala izateko eta horietatik. Indarrez ondo dabiltzate, kontutan izan behar dugu gainera langile hauek irabazi zutela aurreko erearen kaleratzen kontrako grebarekin eta denda honetan eta Euskal Herriko beste dendetan ez dira kaleratzerik egin eta orduan badakite mantendu behar dugula greba eta indarra mantendu behar dugula eta bueno, ekintzak egiten dena ikusteko. Sektore feminizatua eta sektore bat non adibidez denda honetan 18 langileetatik bakarrik bi daukate jardunaldi osoko kontratua. Beste guztiek asteroko 12 ordu 20 ordukoak eta egiten dutena da merkealdietan edo horrela ampliatu kontratu horiek. Orduan eskatzen ari garena da prekarizatuta dagoen sektore hau hobetzeko ere jardunaldietako kontratazioetan. Segitzen gara berdin, egia da estatu mailan beste mobilizazio moduko batean dagoela eta uste dugu zerbait mugituko dela uda baino lehen, ze merkealdiak hasita ireki nahi dutela denda badakigu nahi dutela, orduan hitz egin beharko dute.